Internetan duanak, bertan asko ikasi dugula, iruditzen zait niri behintzat, urrutik heldu ezin nabil, Internetan duanak, goizean pentsatzen genuen denok, joan behar genuela klasera, talde ezin hobea genduke, ta joaten ginen gustora, proiektuaren asuntoa zen, pixkat larritzen dituena, baina hori ere iritsi zen, ta egin genuen aurrera, proiektuaren asuntoa zen, pixkat larritzen dituena, baina hori ere iritsi zen, ta egin genuen aurrera, irakasle